Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloa berriro Euskal Herria irratian. Kulturarloa kulturgintzaren berri emateko, astez aste. Sortu, aurkitu, ikertu, egin, argitara eman, idatzi, margotu, literatura, historia, arte plastikoa, musika, noiz edo noiz baita bestelakoak ere, heraldika, adibidez, kulturgintzaren ekimenak kultur arloan. Ta aurten ere, irrati aldi honetan, esko ikaskuntzarekin batera. Jakintzaren arloan Euskal Herrian ditugun erakundeetan, izen eta itzal handiekoena, urtetsuena, teknologia berrietan aurrera inork baino lehenago egin duena Eusko ikaskuntza. Eusko ikaskuntzaren lankidetzan aritzea guretzat oso lagungarria da, eta aldi berean, zatik ez esan, erantzukizuna, hala ematen digu. Asmoz eta jakitez saiatzen gara gu ere, jakin asmoz, jakin araziz, jakintzari zabalkundea emateko gogoz. Orain lehendabiziko atala, urtealdi berri honetakoa. Hautatu dugun gaia ondarea. Ondarea, ondasuna, patrimonioa. Eta ez gara definizio teorikotan ibiliko, harira joateko asmoa dugu. Aezkoa eta ondarea. Aetza eta kultur gaietan interesatua, jakin minez dabilena, ikertzaile, divulgatzaile Jose Etxegoien. Jose Etxegoien dugu solaskide. Asteko garaioan, antzinako arrastuak topatu dituzte. Herriska bat, bizileku izandako zerbait izan litekena. Hortik hasiko gara Jose Etxegoien. Garaioan aurten egin behar zen Azkoako eguna, 33. Azkoako eguna, eta orduan primaderan eta udan izan gira paseatzen, eta arkeologo batekin, Juan Mari Martínez, megalitista, megalito ikerlea da, Arantzadikoa eta laguna, eta orduan izan ginen hor bilatzen eta ikusten, eta herriko batek errantzun, hor behan, bada zerbait arraro eta dakizer, eta orduan jeitsi ginen, frontoitik beiti, eta aurkitu ginen, gaztelania zerreten den bezala fondos de cabaña, historia horreko aztarnak dira, eta hasi ginen ikusten, eta ikusi izun Juan Marik hori, bazela hor arreziak, bide zaharrak, eta ematen zuen benetan herri prehistoriko bat. Beaz, hor jendia bizi izan dela antzina, oso antzina, hori entenditu behar dugu, eta hori zer, garaioa egungo herritik urrutik gertu, zer dago, goi alde baten, behan, nola dago, Behan, hor bada aristi bat oso polita, da mendizka bat, eta mendizka gainean badira bi kobazulo oso interesgarriak, hor ere aztarnak omen daude, ez da induzketarik egin, orduan ez dakigu osongi, eta behan badira bizpairu erreka hor biltzen dira, eta hortik jeitzen da antzinako bidea, aborrepetik eta abarregeinatik jisten zena, ari behaldera. Eta orduan da bilgune bat, leku berezia, eta oso interesgarria badira ere bi iturri bata nahiko berezia, lehendakin, eta orduan oso interesgarria da. Horrekin zer, dauden arrasto horiekin, zein beharko litzateke lurrazpian behiratu, edo deskribitu, alderatu, zer egin behar horrekin? Normalean induzketa bat egin behar da, baina horretarako behar da dirua, presupuesto on bat, baimenak eskatu, eta nahiko hori ez da egiten alako aztarnakin ez da normalean egiten, orduan geratzen dira horra idean, eta hori, bortuetan edo Pirineotan, Nafarroko Pirineotan ez da induzketarik egin horretaz, eta orduan badakigu badirela batzuk
arrespilak eta zenbait aztar zaharrak, baina ezin da gaur egun deus egin. Ja, betire, esan duzu, arrasto batzuk lehenautik ere ezagunak izaten dira, eta geho, poblamentua edo jendia hor bizi izan dela oso antzinatik, horren seinaleak ere badira, esan edut kobazulotan da topaturiko ezurrak eta gisa honetakoak ere aezkoa edo zaraitzuko muga horretan, jaurri talde horretan, erremendiatik edo hortik gertu, ez da, badira hor, arrastoak aurkitutakoak. Bai, hor ere zaraitzuko altxunbidean hor goitin, abodialdera bada beste herri bat, omen dago, eta pues hor bederen bada gauza bitxia da toponimia, hor dago Irun Gaustelu, Aborreginan ere badira gaztelu batzuk toponimian, baina hor ematen du prehistorian egina dela. Eta gazteluak lirateke ez bizitoki edo zer diren? Aborreginan bai, ematen du 13. mendearen hasieran izan zela istilu handi bat, zaitxoar eta aetzen artean, eta orduan aezkoako altxunbidean hor Aborregainan bertan egin ziren zenbait gaztelu edo arrezi halako gerra txiki bat ibarren artean. Hortaz elementu horiek daude eta balorea badutenak, balorea eman beharko zaio, betire eta aezkoan diren ondare, baliotsuen artean bestelakoek ere badira zuek kalifikatu eta hor deskribatu dituzuenak. Esan edut Baselizabai, baina geho bestelakoak Borda inguru eta gizonetakoak. Bai, badira, bada dezente, ohitura dugu ikusteko bakarrik herrietan armarriak, gareak edo. Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Eta kulturarlo honen gaurko alean musikaren hildoa. Udazkenean sartu berritan 9 hilabeteko aroa hasi da. Udazken neguta udaberria hartzen dituen urtealdi akademikoa eta beste ere urtealdi musikala. Hemen, Iruñalde honetan, musika haundiak badu bere mugimendua eta bere eskaintza. Kontzertu sorta zikloan antolatzen dituztenen artean, hortxe dugu, adibidez Soziedade Filarmonikoa, atzerriko orkestrak eta jotzaileak ekartzen dituena. Hemen edo geure bazterrotan orkestrarik ez genuenean edo ez bentsat handirik. Nafarroko orkestra daukagu bestalde, orain dela gutxirarte Santa Cecilia izenarekin aritutakoa. Orain urte gutxi profesionaldua eta haundiagoa. Baluarten kontzertu bakoitzaren 2 emanaldi ematen ditu azken boladan, ostegunak eta ostiralak erreserbatuak izaten ditu. Ta Euskadiko Orkestra Sinfonikoa, urtean 11 kontzertu emanen ditu aurten ere, oitariko 2 ez haiek zuzenean ez berak baizik gonbidaturiko beste orkestrak. Gehien bat asteazkena izaten dute kontzertuen egun, baina zenbaitetan gertatzen da asteartera edo ostegunera aurreratu edo atzeratu behar izatea, eta aurtengo temporaldi honetan noiz edo noiz baita astelenean eta igandean ere besterik ezinean. Erakunde musikal gehiago baditugu hemen Iruñan, adibide gisa Iruñeko Orfeoia, baina honen berri gure hurrengo atalean. Izan ere eta honako gaurko honetan Euskadiko Orkestra Sinfonikoa dakarkizuegu. Asteazken honetan, irailaren 29 du denboraldiko lehendabiziko kontzertua. Begirada oro hartzailea eman nahi diogu temporadari geure kulturarlo honetan. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun gure kultur saioan.
Gurekin argibideak emateko Inigo Alberdi dugu, Euskadiko Orkestra Sinfonikoan zuzendari nagusia. Aurtengo 2010-2011 abonu denboraldiak lema polita daka eta lema argian ikustet. Musika edo soinua mugimenduan. Horrek zen adierezen ditu, nolabait eskaintza zabal bat eta eskaintza irekia. Guztira hemen Iruñan 11 kontzertu izango dira, urrian hasiko dira eta ekainean bukatuko dira. Bai, aipatzeko, noski, 11 kontzertu horietatik beratzitan Euskadiko Orkesta izango da bera, jotzen duena, eta gero aipatu 2 orkesta gonbidatu izango ditugula gure abonu denboraldi hortan. Extremadurako Orkesta eta Düsseldorfeko Orkesta. Biak, Euskadiko orkesta horiekin egiten duen interkambioen fruitu, ez da dira bizita horiek. Kontzertu mailan obra denetarikoak izango ditugu, programa oso klasikoak, batzuk pixkat modernagoak, batzuk aintzinako musikaren tokearekin ere. Behar bada, obren alorrean aipatuko nuke, beti publikoarentzat eta musikarientzat ere oso gustokoa den lana, Beethovenen 9. sinfonia hori, hor azaro abendu bitarte hortan eskainiko duguna, gure zuzendari titularrarekin, Andres Orozko Estrada, eta gero baita ere, beste kontzertu guztiak ere aipatu ditzaskigu, baina nik baita ere azpimarratuko nuke bat, azaroan 10 egingo dugun kontzertu bat, hemen Iruñan bakarrik egingo da, beste hiriburuetan ez da eskainiko, eta kontzertu hori aipatuko nuke badaukalako nolabaitarako napartoke oso garrantzitsu bat, ezta? Eta da lehenengo obra joko duguna, kontzertua irekiko dugula, Pascual Aldaberen Nerabe Sorta obrarekin. Lesakar konposagile honen lan oso ondo eginikoa da, oso ondo paraturikoa, eta kontzertua honekin irekiko dugu. Hori pixkat zerbait aipatzearen gero, obra haundiak egongo dira, obra estrenoak egongo dira baita ere, Jesus Egigurenen Kinley Symphony, Jesus Egiguren Durangoko konposagile baten estrenoa izango da. Izena berdina da, ez daukate inungo harremanik nidak idala behintzat. Eta, Jesus Egigurenen obra hori estrenatuko dugu kontzertu berdinean, Cesar Franken sinfonia en re delakoa ere eskainiko da. Gero badago ere baita ere beste kontzertu berezi bat, guretzat badaukana gainera alako toke berezi bat, eta izango da martxoan eskainiko duguna, martxoaren 14ean. Eta kontzertu izango da Enrique Jordá orkesta zuzendariaren omenezko kontzertu bat. Enrique Jordá izan zen Euskadiko Orkestaren lehenengo zuzendari titularra, bera Donostiarra zen jaiotzez, eta 2011 urtean ospatzen da bere jaiotzaren mendeurrena. Bere omenez edo joko dugu lehenengo zatian Jesus Guridiren 10 euskal melodiak, Jesus Guridik berak Jordari eskainitako obra bai da. Sortu zuen nian egin zion eskaintza. Bai, hasieratik, obraren originala dago, dedicado a mi amigo Enrique Jordá. Ordurako ja zuzendaria itzentzalako handan. Bai, ze hau, zehazki ez dakit ze urtetako obra den 10 melodia, baina ordurako ezagutzen zian, Guridi maixua eta Jordá maixua, eta baita ere, zuzendari moduan askotan ikusi zuen Guridik, Jordá zuzendari lanetan. Kontzertu hortan gainera bigarren zatian, bestelako obra bat ere eskiniko dugu, Gustav Mahlerren 4. sinfonia, aurten ere Mahlerren mendeurrena bada, eta bere 4. sinfonia eskiniko dugu. Horrere, zuzendaria Andres Orozko Estrada, gure titularra, eta soprano bezala Christiane Karg, Austriar soprano dotorea. Beste momentu ibal interesgarri batzuk, mugarri batzuk, Biarritzeko baletarekin zuena. Bai, dudarik gabe, Mikel. Hor, pixkat gure izaeraren adierazgarri, eta gure hainbateko lankidetzen adierazgarri, Biarritzeko baletakin egingo dugun programa hori. Programa benetan berezi izango da, Biarritzeko baleta taula gainean arituko da, eta orkesta fosoan, ez da? Opera izango balitz ezala. Eben ez da gota fosorik. Foso txikia baina badago, Bai, moldatuko gara. Uniko egin behar dana fosoa irekitzeko, patioko eserlekuen hilera batzuk kendu behar dira, baina moldatuko gara. Orkesta behan eta baleta goian. Europa zaharreko hirietan egiten den bezala, eta berez, pentsatuta eta konposatuta dagoen bezala, ez da, baleta goian eta orkesta behian. Hor, egingo dugu, Txaikovskiren, Nor eta Txaikovskiren baletetako zati batzun aukeraketa. Hori, benetan
mugarri garrantzitsua izango da. Gero baita ere, mugarri bezala nik joko nuke, martxoan bertan, martxoko aipatu dugu, ja guri direna eta malerna. Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Ta kulturarlo honen gaurko alean musikaren hildoa. Udazkenean sartu berritan 9 hilabeteko aroa hasi da. Udazken neguta udaberria hartzen dituen urtealdi akademikoa eta beste ere urtealdi musikala. Hemen, Iruñalde honetan, musika haundiak badu bere mugimendua eta bere eskaintza. Kontzertu sorta zikloan antolatzen dituztenen artean, hortxe dugu, adibidez Soziedade Filarmonikoa, atzerriko orkestrak eta jotzaileak ekartzen dituena. Hemen edo geure bazterrotan orkestrarik ez genuenean edo ez bentsat handirik. Nafarroko orkestra daukagu bestalde, orain dela gutxirarte Santa Cecilia izenarekin aritutakoa. Orain urte gutxi profesionaldua eta haundiagoa. Baluarten kontzertu bakoitzaren 2 emanaldi ematen ditu azken boladan, ostegunak eta ostiralak erreserbatuak izaten ditu. Ta Euskadiko Orkestra Sinfonikoa, urtean 11 kontzertu emanen ditu aurten ere, hogetariko 2 ez haiek zuzenean ez berak baizik gonbidaturiko beste orkestrak. Gehien bat asteazkena izaten dute kontzertuen egun, baina zenbaitetan gertatzen da asteartera edo ostegunera aurreratu edo atzeratu behar izatea, eta aurtengo temporaldi honetan noiz edo noiz baita astelenean eta igandean ere besterik ezinean.